Duela hilabete batzuk Murkilen, Zarauzko merkatarien elkartean, gure maskota bilatzen hasi ginen. Argi izan genituen bi gauza. Alde batetik maskotak Murkiltxo izena edukiko zuen. Eta beste aldetik maskotak Zarauzko merkatarien ordezkaritza lanak egingo zituela. Zarauztarrek diseinatutako irudi bat izan bihartzuela. Eta iruditu zitzaigun onena izango zala, herriko haurrak izatia aurre eramaten zuen proiektu. Ipini ginean kontaktuan herriko eskolakin eta eskerrak eman behar da, lau ikastetxeak aurrei lehiaketan parte hartzeko animatu ziren eta martxan jarri zuen proiektu. Hau da, Unaxek egindako marrazkia, lasaitasun bat transmititzen du, gertutasun bat, ez dakit, xalagoa iruditu zaigu. Eta baita ere ondo egokitzen da elkarteko filosofiara. Aurkeztia baita ere irabaklea, Unax Aranburu eta zorionak ematea egin duen marrazkiagatik. Gero, beste pauso bat eman genuna, zen ordenagailuzko marrazki batea eramatea, gero egokitzeko igual baita ere egiten ditugun akzio ezberdinetan. Saiatu gea hasierako marrazkia aldan onduena mantentzen.